Zeozer nahikoa prestatzera joan bazinaten moduan, eta gero ja zuekin geratuko naz, eta. Eta ez banaz gogoratzen esan, baina gu joan behar genuen. Ja. Vale. Hori da. Arratsaldeon danoi, musikak, kantuek eta dantzak Euskal Herrian beti izan dute presentzia. Esaera zahar batek dio, kantatzen duen herri bat ez dela inoiz hilko, eta gurea ere antzerako bidetik doala esan dezakegu. Arizmendi ikastolaren Batu ziklo berriaren PROI metodologiaren barne antolatutako saioa duzue hau, zuzen-zuzenean egiten ari garena, Aretxabaletan, UESIk duen fakultatetik, kampusetik, IKOko kampusetik, hain justu ere, eta IKOko lagunak inguratuta gaude. Kamaratan beraiek daude, realizazioan beraiek daude baita ere, eta gurekin dira, nola ez, Arizmendi ikastolako antolatzaileak izan ere PROI eta Batu Arizmendi ikastola martxan jarritako metodologia dira. Hori esan da, ni Gorka Etxabe Otadui nauzue, gurasoa, eta guraso moduan egongo naiz hemen, eta ni neu gaurko honetan aurkezteko prest, hemen ditugun solaskide guztiak aurkezteko prest. Gaurkoan kantagintzaz arituko gara, musikaz, atzoko, gaurko eta etorkizuneko euskal doinuez, tradiziotik hasi eta modernitateraino. Atzotik gaur egungo ibilbidea egingo dugu edo saiatuko gara behintzat. Eta horretarako solasaldi honetan musikaz eta tendentziez asko dakiten lau lagun batu ditugu, laurak ere aktibo gaur egun musika taldeetan eta horiexek aurkeztuko dizkizuet berehala. Eskumatik hasiko naiz. Eider Saez, abeslaria, Nogen taldeko abeslaria, 2016 urtetik, eta gaur egun arte, taldeko kide. Hoi da. Arratsaldeon. Mila esker. Eta ongi etorri. Eskerrik asko. Gure nire aldamenean, Ales Irazusta, bera ere gitarra jolea, Nogen taldean, zeu ere, hasiera hasieratik proiektu horretan, arratsaldeon eta ongi etorri. Berdin, mila esker. Ezkerrean, neure albo-alboan, Aritz Mendiola Ardanza. Arratsaldeon, Aritz, zeure curriculuma luze hau da, bizkaitarra zara, Gautegi Sarteagakoa. Bai. Ezagun egin zinen Goazenen, gari, papera egin zenuenetik, gutxi gora bera, 3 urtez izan zinen bertan, Hola da, bai. Goazenen, eta gerora Laukatu musika talde gernikarrean, aritutakoa zara, eta orain STR proiektuan. S T R-en, bai. Ba, ongi etorri. Eskerrik asko. Eta azkenik Xabier Bengoa. Bai, apa. Xabier, arratsaldeon, zu Bai. gitarra jolea zara, eta zure proiektuak asko izan dira. Oxabi, Dientes de Luna, Revolta Permanent, Zirkinik Bez, STR, eta Laukatu. Bai, hori da. Hortan ere, azkenengo bi proiektu horietan elkarrekin. Ongi etorri. Eskerrik asko. Zeu ere. Laurak, aurkeztuta, esan behar dizuegu, zuzen-zuzenean saioa jarraitzeko aukera ere baduzuela. Arizmendi ikastolak berak, kanal, Arizmendi ikastolaren kanaletik zuzen-zuzenean emititzen ari bai gara, eta baita ere, tulankide puntu com barra eus kanaletik ere zuzen-zuzenean ikusteko aukera izango duzue. Gogoan izan, zuen iritziak, ekarpenak egin ditzakezuela, eta horretarako gure lankide den Miriam Talavera izango dugu gurekin. Miriamek koordinatuko ditu eskaera horiek guztiak, ekarpen horiek guztiak, galderak, eta halaxe Miriamek jaso bezain pronto gure solaskideekin partekatu ahal izango ditugu. Hori esan da, nik uste sarrera osatu dugula,. Orain geratzen zaiguna da musika pixka bat entzutea, eta musika Nogen taldearen bideoklip bat aukeratu dugu, eta baita ere STR taldearen beste bideoklipak. Beraz, hasi aurretik, solasaldian hasi aurretik, ikus dezagun eta goza dezagun bi bideoklip hauekin. Vaya intro, eh? Listo. Oh, eh. Aurrera egingo dugu beraz, bi bideoklip ikusi ditugu, oso bestelako estiloa gainera, Nogen eta STR, erabat desberdina, bueno, une honetako, bi musika talderen, musika oso berezia. 11 eta 14 urte bitarteko neska mutikoen, eta nerabei begira jarriko gara, hasteko gaurko mahai inguru honetan, eta ikuspegi orokorretik, ez, dimentsio hortatik, saiatuko gara beraiengana iristen, ea interesa pizten dugun. Uste duzue, Eider, zurekin hasiko naiz, eta gero holako rondoak egingo ditugu, eh? Osea, ni lehenengoa, Oso no? logikoak. Neska bakarra, zuri lehenengo galdera. Gaztetxoen musika zaletasunak euskal musikan pisurik izan baduela, uste duzu, Eider? Nik uste baietz, ez? Azkenen adintarte... A ber, nik esango nuke musika ez dala adintarte bakoitzeko entzuten. Hau da, ez dagoela adintarte batea zuzendutako musika. Zentzu batzutan bai, baina nik uste dut, bueno, ni behintzat txikien nintzenen nere gurasoengandik jasotako influentzik baita asko entzuten nituen, eta noski horrek baita influentzia du, nere lagun taldeen entzuten duguna, eta nik uste dut bakoitza bere ekarpenak egiten ditula, eta gaztetxoek entzuten duten musika. Ba, nolabait entzune dala eta badaukela nolabaiteko pixue gure gizarten, eta euskal musikan baita. Zuen proiektuak, Alex, esango zenuke iristen direla, proiektu musikalak iristen dira adintarte horietara, gaztetxoengana? Bai, dudik gabe. Guk, jo, eduki ditugu kontzertuak, lehenengo 10 filatan, ez dakit, adin tartea, ez dakit, 20 urtetara iritsiko zan. Eta bai, iritsi gera dudik gabe. Gero egia da, bastante zalea gera Spotifyen eta pixkat estadistika begiratzeko, eta hor markatzen dizkizu, a ber, jakin dezazun gutxi gora behera tiroa nondik joazen. Eta Spotifyk adibidez ez du markatzen horren adin txikikoak, hor, sorprendentemente badago Gora. jende zaharragokoan igotzen da tabla hori. Orduan, nik uste esango nukena da, adin txikikoek gehiago azaltzen dutela beraien pasio hori edo prestoago agertzen diala lehenengo filan jartzeko, edo zuri zerbait esateko, edo argazkia eskatzeko, edo dena delakoa. Eta agian teknologia berriekin ere ohitura gehiago dute, ez? Dudarik gabe. Bai. Gari, galdera berdina, eh? Oi, barkatu. Hori da. Pasetan jat, pasetan jat, pasetan jat, bai. Gaztetxoen musika, zaletasunak euskal musikan zuretzat, pisurik baldu? Bai. Zuen proiektuan, adibidez, pisurik badu. Bai, claro, baietz, eta gainera jakin je holako, bueno, guk estadistikak eta holan guztiak asko ikustie, bai, eta egotan gara ikusten, eta egize da, ba, gazte, jente gaztie, bueno, gaztiek gehiago entzuten dabela, holako musikia, eta bai, kultura badauela ere bai, gaztieri errez hau, saltzen jake, ba, trapa edo reggaetoi edo holako zeu zer, eta kanpotik datorrena gehien bat izaten da. Eta orduan guk gure gendun egin da, horreri gaztieri emon, zeu zelan, euskal produktu bat be bai, baina be bai trapa egiten edo holako gauzak egiten, eta claro dekola pisue, claro dekola. Eure die gero azken baten, egingo dabenak. Etorkizuneko kontsumitzaile izango direnak, kontzertuetara joango direnak. Hori da. Zuentzat beraz, garrantzitsua dira. Bai, totalmente, osea, ni ados nago Aritzek esan dabenagaz. Gainera, ez dakit zelan izaten dan, baina gaztienak izaten dire abilenak edo espabilauenak, eta sare sozialetan eta bai aktiboen egoten direnak, eta azkenien igerritzen da, gu be bai, impacto bastante dekogu sare sozialetan, nahi dugulako be bai, jentiek jakitxe ba, guk zer egiten dugun hori dena, eta ikusten da asko be bai, ba, gaztien artien, zuk esan duzun franja horretan be bai jente asko mugitzen dela. Bai. Eta aktiboak direz, konpartituten dabez gauzak, eta oso dinamika politxak Bai, egiten nik uste dut hor streamingen asuntotan eta holan, askoz erreztasun handiagoa badekela eurek, eta orduen holako musiki ere bai eurentzako errezagoa da, konsumitzeko. Streamerrak. Hori. Zuzen zuzenean, eta aipatu dituzun bi musika estilo horiek gainera, oso presente daude, ez? Oso presente daude orain, bai, bai. Herri kantuen transmisiorik, bal dago belaunalditik belaunaldira, zuk lehen aipatu duzu, Eider, oso esaldi borobila, ez? Zure gurasoen, musikak, bueno, nolabait zu ere harrapatu zintuela, ez? Eta Nik uste dut, orain Euskal Herria behintzat edo euskal musika ari dela iristen genero berrik, ba, adibidez, zuek egiten duzuena nahiko berria da. Eta nik uste dut bi gauza daukatela kabida, ez? Hau da, belaunaldiz belaunaldi transmititzen dan musika hoi, ba, adibidez, horren ez ikusten Itoiz edo Negu Gorriak, eta gero, ba, hoi balantzatzen da nolabait, ba, korronte berrikin. Orduan nik uste dut bi gauza daukatela kabida, musikan orokorren eta euskal musikan baita. Bai, nik ere, hombre, ez naiz inongo espertoa nuke jakingo esaten, baina nere Bueno, baina, a ber, espertoak, agian gehiago nere da kaso pertsonala hitz egin da, bai, esango nuke, nere etxean gutxienez eman dala, eta esango nuke jarraituko dela ematen. Hortik aurrerakoa ja, nor, ez dakit, etxe bakoitzean imajinatzen dut gauza diferenteak egongo diela. Zuek genero berri egin duzue, baina bueno, ez dakit zuek ere edaten duzuen, ez? Pilo bat, pilo bat. Tradiziotik. Bai, Pilo bat. Pff, asko ganera. Guk asko jan, nik asko jan dut adibidez Itoitzen Ezekiel diskoa, pff, entzun dut ez dakit zenbat biderrez, amak asko entzuten balako be bai, Akelarre asko entzun dut be bai, eta oso afana izen naiz horrelako musikara be bai, azken baten etxetik entzun dutelako. Eta gero laukatun, de hecho, guk hortik ateratzen dugu Bai, ze, bai, musika tradizional hauek. Hori hortik ateratzen dugu bai gure referentiek, baina gero bai egize da, holako musiki itxerakoan bai, bale, bai, dekozuz referente internazional hauek, baina gero bertako, musikoa pe bai ikusten zuz eta entzute zuz, eta gero azken baten hori bai reflejeu egiten da, gure musikan, euskal musikan, dio. Hori da, guk bai gure etxean, beti egon da kultura hori, bertoko musiki konsumi duteko ona, eta azken finen, horre bai indosku, bueno, dana azken finen, ze guk hortik ikasi dugu, eta, bai izango nabean, igual, laukatuko proiektuen gehiago igertzen dala, hori, irabazi dugu zen euskal Rasgoak, eta baina halan da be nik esango notzun be bai, STR-en be bai ikusten direla horrek rasgoak. Aipatzen baditut bi izen mahai honetan, Mikel Laboa edo Benito Lertxundi, ez? Telebista beste aldean streaming hau ikusten ari den askok seguru aski ezagutu ere ez ditu egingo. Nortzuk diren ere ez dute jakingo. Zuentzat Mikel Laboa eta Benito Lertxundi izan dira erreferente, Hombre, zuen txikitako erreferente agian ez, baina, bueno, ezagutu dituzue, entzun duzue. Bai, eta nik espero dut hemen entzuten ari dienak baita jakitea, eta ez baldin badakite behintzat, ba, bilatzea, eta esan nahi dut, nik uste dut gustatzen zaizun musikaz aparte edo egunerokotasunen entzuten duzun musikaz aparte, aberasgarria dela beti ere jakitea aurretik zer egon dan eta pixkat gauza guztik nondik datozen, ez? Orduan, ba, Mikel Laboa edo Benito Lertxundi, beraiek zein dien ez jakitea zer suposatu duten euskal musikantzako eta zer egin duten, hori ez jakitea, bueno, nik gonbidatuko nuke ez dakina begiratzea. Delitoa ez, baina egia. Ia. Bai, ez dakit, bai, ez jakintasune, osea, nik uste dut aberasgarria dela gutxienez jakitea eta entzutea. Ba, behartu ez dugu inor behartuko ezer. Ez, bakoitza librea. Jak esan dugun jende gazte hau abila dala eta gu baino abilago dala streamingetan eta teknologiarekin, hartu dezatela gero mobila eta momentu baten bilatuko dute. Igual aitxek eta amak jartzi. Hoi da. Hori da. Bai, eh? Eske Nik asko gaur egun kotxetan ja ez dago CDak sartzeko orduan hoi asko galtzen ari da. Ja, Bluetooth jarri eta pum. Hori da. Aita, itxi Bluetooth jarriko dut. Hoi da. Edozein motan be, zuek ere, bueno, Eiderrek aipatzen zuen haritik, ez? Bai, osea, guztiz ados, esan dauenagaz. Behintzat, hori, ba, gurasoen partetik be bai, bueno, nik uste gurasoak bai asko enkargetan direla eurek, hori be bai erakustiegaz, euren semieri eta dena, bai, bueno, gaztien partetik apur be gehiago jarritxe igual be bai, ba, lortu ahal da, ez dakit. Nik uste dut super garrantzitsua dela, bai, Bai. osea, holako referentiek eukitzi eta gaztiek eukitzi, super aberasgarri da eurentzat be bai. Bai, bai. Arlo pertsonalean zuek, zein izan da zuen iturri, bueno, oso gazteak zarete esan behar neban, gazteagoak zinetenean, bueno, agian 11, 14 urte zenituztenean, erreferenteak bazenituzten? Osea, referenteak, euskaldunek? Euskaldunek edo, bai, bueno, euskal kantan oinarritzen dan eta kantagintzaz ari garenez, ba, euskaldunak, Bai. ba. Ni gogoratzen naiz, bueno, nire aita musika talde baten jotzen zon, eta bere taldekide bat Benito Lertxundikin batera ibiltzen zan, eta orduan Benito Lertxundi nahiko kontzertutan ibili naiz. Eta erreferente bezala, hola, euskal kantagintzan, bueno, Ken Zazpi nahiko pilo bat gustatzen zitzaiten, nik uste dut nire generazioa pixka bat hortik doala. Eta Mikel Laboa baita entzuten nun txikitan. Eta ez dakit hoi. Gero internazionalak, ba, Manu Chao nire guraso beti jartzen zuten, eta ez dakit, ez da gehiago etortzen burua. Oraintxe bertan. Nik Soro Tanbele daukat buruan, erabat kotxean nola jute ginen, erabat abesten. Eta gero etxerako bai geneuzkala Benito eta Mikel Laboa bai entzute genituen, gehiago, etxean eoteko salan eta hola. Baina hori oso presente daukat kotxean nola jute ginen Soro Tanbelerekin. Nik asko dekoten talde bat da Akelarre, bai, Akelarre eta Itoiz, holan dien nire bi, osea, aitxek eta amak beti entzuten ben hori. Eta gero be bai, bueno, ja gero Ken Zazpi asako dane gernikarrak izen da biso. Bai. Apur bet bierrezkoa da, eta gero gatibu bai, biso gernikarrak izen da, bai, apur bet, ba, odolienteko hau sartun de hori musikie, eta bai, gero internazionalki Manu Chao bai, asko entzun dut nik bai, eta lan gisa, ez dakit, oin ez zat okurritzen baina. Bai. Bueno, jakizue, Ken Zazpiko Eñaut, gonbidatuta dagoela. Bueno, azken orduan gonbidatu genuen, eta lan kontuak direla eta ezin izan da etorri, baina, bueno, bota genion, luzatu genion gonbidapena. Bueno, talde mailan, Nogel eta STR, pixka bat, Nogenetik zuen proiektua, dagoeneko diskoa ere, kalean, aurten ez da Durangoko azokarik izango, ez? Glaukomak dio euskal fotokola dela hura, onerako eta txarrerako, baina halaxe da, eta, bueno, zuen, taldeak euskaratik, euskal kantutik, tradiziotik edaten du. Nahiz eta gerora ekartzen duzuen gaur egungo proiektu oso moderno eta freskoa, ez? Bai, ez dakit, ez dugu pentsatzen gurean, ez dugu pentsatzen zerbait oso modernoa eta freskoa denik, ez da pentsatutako zerbait, nik uste pixka nahi gabe ateratzen zaigu. Bai. Eta, bueno, gero egia da, pues, jendeak etiketa hori eman diola edo lekutxo hori bilatu duela, eta a tope horrekin. Eta bai, esaten zenunaren harira aurten bigarren diskoa ateratzea erabaki dugu, lehenagotik pentsatuta geneukan, eta gero koronavirusarena hasi zitzaigun hemen itzala agertzen atzean, eta aurrera egitea erabaki dugu, azkenean iruditu zaigulako disko hau dala, pues, nogen 2020an dagoen lekuaren argazki bat, eta itxoingo bagenu hurrengo urtean ateratzea diskoa, pues, ez litzatekeela errealitatea izango. Orduan, datorren urtean beste disko bat ateratzen badugu, pues beste disko bat aterako dugu. Baina printzipioz, orain gu gerana aurkezteko nahi genuen islatu nolabait. Bai. Erakutsi diskoa aurre. Bai, erakutsi diskoa, Alex. Aprobetxatu. Bai, kamara. Asteazkenean ateratzen da, esan behar Hori da, asteazkenean eta Donostian egongo zarete, gainera, Kursaal parean. Hori da, diskoak saltzen eta bueno, gu han egongo gea, akustiko bat emango dugu, bueno, streaming moduko baten egingo dugu diskoen aurkezpena ostiralen 7:30etan, gure YouTubeko kanaletik zuzen zuzenen, eta bertan pare bat abesti berri joko ditugu akustikoan baita. Hiru edo lau. Edo, bai, nahi ditugunak. Beraz, gaur egungo egoerara egokitutako aurkezpena izango da, streaminga, Hori da, bai. gaur, ari garen moduan, ez da? Hori da. Gaurko saio hau ere publikoarekin egitea zen asmoa, baina Hori da, hori da, hori da. Eta hortik aurrera ja, ahal dela eta ahal den azkarren, ea kontzertuak, antolatzerik, dagoen, nahiz eta, Bira bueno. antolatua dago, oraindik data batzuk falta zaizkigu publikatzeko, baina, bueno, optimista izango gea eta goazen esatea martxora arte okupatuak edukiko ditugula asteburuak eta astegun asko ere bai. Bai. Zuek? Guretzat, diferenti izen da egiz esan asuntoa, ze gu gara orain dela 2 urte hasi ginen proiektuagaz, eta orain, hasi gara ateraten gauzak, eta justu hasi gara ateraten gauzak, hori ba, itzal hori ja ganin eduki dugule. Eta bai, gisa, ba, hor ikusi duzuen, bi disko adibidez Freskalipo izen zan, hori, kuarenten, osea, konfinamendu gara izen egin genuen, bideoklip bat da, eta erabaki gendun bertan ateratia, ze guk bihar bat eduki gendun, ja barruen, de STR ezagutu egin da, osea, zeu zelan atara egin bigu hau. Eta hortik aurrera guk, diskoak eta holan, ez dugu pentsau antati hainbeste, gehiago, gauz pentsetan, streaming bidez edo Spotifyen bidez edo, bideoklipen bidez gauza ikusentzunezko bat, eitxie. Eta baina beste lan be bai antzeko parecido. Bueno, guk kontzertu gitxiagoaz, baina antzeko parecido bai. Bai, azken finen guk beste, gauzak egiteko beste era edo modelo bat, aukeratu dugu. Be bai, doan apur bat gehiago erlazionatute gure musika estiloagaz, dela más urbanoagaz, eta, baina, bueno, halan da be, ezin da, osea, Coronavirusen asuntoak ba indoskun izan da apur bet, gauzak, Freneu. tergiverseu edo ez dakit. Dana baldintzatu, ez? Hori da, hori da. Eta, bueno, ba, hor gabiz. Hor gabiz. Bai, planak zapusteko balio izan da. Bai, astero aldatzen gauzak Bai, eta baina hola. alternatiba asko ikusteko Bai, bai, hori da, Osea, nondik atera be bai, eta ikusteko zelan, batu hau, digitalizazio hau, fisikoakin batera, eta Hori da. ikusten, a ber ze alternatiba dauzen be bai, eta Eta probetan be bai, askotan. Hori, probetan. Esperimentuak egiten denbora guztizen. Hori da. Bueno, ba, ea, zuen, eskaintza musikal hori, ez? Ikusteko, entzuteko aukera dugun, streamingen bitartez, zuzenekoak, edo, bueno, alternatiba telematiko horiek, Bai. Hori da. ahalbidetzen Ederra da. Bai. dituzuen. Lehen agian, ez dizuet, galdetu ez batzuei eta ez beste, baina bueno, zuek zerri kantatzen diozue. Oro har, Nogenek zerri kantatzen dio, zerri kantatu nahi dio. Badakit oso galdera sakona dela, Eider. Baina, bueno, letrak egiten dituzuenean, doinua, konposizioa egiten duzuenean. A ber, nik uste dut ez dala zeri kantatzen duzun baizik eta zertarako kantatzen duzun, ez? Azkenen nik uste dut guk kantatzen dugula, ba, gure barru eusteko, ez? Eta abestitan nolabait islatzeko, ba, momentu hortan gertatzen zaiguna eta sentitzen duguna, eta hori orduan zeri kantatu baino, osea, guretzako musika espresatzeko modu bat. Bai. Eta gero ja bakoitzak interpretatu dezala zeri kantatzen diogun. Hori da. Hori da. Aha. Niretzako be berdin, berdin. Osea, niretzat be bai letrak idazterakoan eta holan da, barruko sentimentuen kanalizazio bat, non nondik atara behar zaidana eta hortik atara zaidana betidanik, eta orduan horregaitik idatzi izan dudala beti. Eta hori da, igual zeri baino gehiago da zertarako, edo zergaitik abesten dut, ez da. Hori da, Musa ze aritzerakoan, ez, bakoitzak berea dauka, ez, askotan, eta non dagoen, eta zelan aurkitzen dugun. Claro, eta zelan kontatzen dan, be bai. Eta zelan kontatzen dan. Hori da. Bai, adibidez, guri gustatzen jaku asko be bai, Historia kontatzen horitxi, bueno, kontatzie gauzak. Adibidez, ba, bueno, azkenengo bideoklipen eta dugun moduen ikusten da, ba, era zinematografiko estilo baten dago egin be bai, askotan bai koherentzia bat itxeko kontatzen dan mezu horretan eta ikusten dan mezu horretan be bai, osea, zentzu bat eukitzeko danak. Eta, bueno, holan be bai agradable da konsumiuteko hori, musika hori. Bueno, eszenografia honetan, bai zuen atzetik Kortaturen diskoa daude, Itoitzen diskoak, Barrikada, bueno, Aukera Berriak, beste disko bat, hauek gertukoagoak, Neu Gorriak hemen baita ere, Itoitz eta beste batzuk. Berri Txarrak, ez dago diskorik, ez dago CD-rik. Hor dago bat, hor dago bat. Ah, barka. Ikusi dut. Ikusi, hor ez neban ikusten. Badirudi Berri Txarrak dela gaur egun edo igaz, ja gaur egun agian, ez? Ja iragana, ez? Iragana da, desagertu direlako, baina iazko momentu beroenean, Berri Txarrakek sekulako ospea lortu eban, eta ez hori bakarrik, 15.000 lagun Bekera gerturatzea Berri Txarraken zuzeneko ikustera hori sekulako, ez, erronka da eta marka. Honen inguruan hitz egin aurretik agian, bideoklip bat ikusiko dugu, Berri Txarrakena, eta gerora berreskuratuko dugu hari hori. Ikusi kanturik baduen, hor nonbait ezkutuan. Behatzak bihurritu, ea norbaitek ahaztua duen, akorde minorren bat. Ta min eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Katedral batekin, egalik gabe sortu ziren, abesti pusketekin. Bertako beiratetik sartzen diren eguzki izpien energiaz berrekin. Ta min eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Ikasitakoa, desikasten ikasi, ahaztutakoa ahaztu, ta aurrera egin. Irakurtzea da, bestela idaztea, paperak aitortzen dit. Kantatu besterik, ez nuen egin nahi, erantzuten diot nik. Neure ahotsa bilatu, beti bestena entzun. Loa kentzen didanari, ekintzekin erantzun. Lagun arteko uneak luzarazi, maitasuna egin, maite dugunekin. Ta min eman arte, zure falta izan, ez da musa hoberik. Bihotzen aulkian, parkour egitean, erori baina, beti zutik erori. Bueno, ba, hor zenituzten Berri Txarraken doinuak, kontzertu baten erreferentzia baita ere. Beken 15.000 pertsona batu zituen Berri Txarrakek eta hemen komentatzen ari ginen, ez? Itzelezko kontzertua izan zela, 15.000 pertsona orain batzea, incluso, zera, ez? Holako maskari musuko batek ikustea be orain ja harritzen dagoela. Bai. Bueno, horrez gain, musikaren ikuspegitik, horrelako euskal talde batek 15.000 pertsona batzea kontzertu batean, bueno, zein iritzi duzu horren inguruan? Ze iritzi eduki behar. Gustora zuek igoko zinatekeela. Hori bai, badakit, baina. Bai. Aurten gehiago. Nik uste kriston lorpena dala, gaina euskeraz, kantatzen aritzea eta 15.000 pertsona sartzea toki baten, ostras. Osea, Da, demostrazio bat nik uste dut, euskal artista berriei esateko, jo, euskeraz egin arren, eta gutxi geran arren, eta gauzak ondo eginda eta lana eginda, badaola gauza polita bizitzea. Bai. Azken baten musikek ez dakolako, hizkuntzarik, ez da? Hoi da. Azken baten nahiz euskeraz, nahiz japoniaraz, osea, nik entzutet, ez, gauzak, hasta Finlandiako gauzak eta Hoi da. entzutet, ez? Eta nik uste dut holako da kriston lorpena dala. Osea, hori da kriston lorpena niretzat, osea, Berri Txarrak egin bana hor beken, kriston lorpena. Eta bai, hor, BBK ez lan egin bien, Kobetamendin egin bien, hori bai, Bai, eta, bai. terrible izan zen. Azken finean guretzat be bai, nik uste dut, hori egin, baina askoz arinatu be bai, Berri Txarrak referenteat izan dela euskal musikan, eta jo, ikusti holako grupo bat, holako dimentsiotara heldu ahal dela be bai, ba, oin inpaktu egiten dugu, eta claro, gero zuk referente moduen ikuste duzu be bai, nonoiz, ba, bueno, esperoan edo holako ze, baina nahiz eta bakizun holako nibeletara heltzie, ba, oso komplikau dan. Ba, bueno. Igual musiko askontzat be bai inspirazioa da, ez da? Hori da, Hori da, bai, hori da. bai, guztiz. Bai da. Aipatu duzu hizkuntza, bueno, hizkuntza ez dela, inolako muga, ez? Eta zuek euskaraz abesten duzue, ingelesez ere abesten duzue, gazteleraz ere, egin izan duzue, eta Eta frantsesez jakingo baneban, frantsesez. Hori da. Hori da. Hori da. Bai, ze oso fonetikoki oso sonoridade polita dauka. Hori da. Bai. Ez litzateke gaizki egongo. Edozein modutan be, hizkuntza kasu horretan zuentzat ez da inolako muga, hau da, bideak zabaltzeko Bai. instrumentua, Hori da. besterik ez, ez? Hori da. Eta gero bai hori izan zunez, bueno, erreferenteri buruz berba egon garela berba eitzen, bueno, ba, eske hainbeste referente dauz, eta gainera garai hontan dana dekozula eskure, ba, eta ja bi hizkuntza, hiru hizkuntza ja dakizu zenin erabiltzen, ja nik uste dut inevitabli dala jartzi eta idazten, eta de repente ba igual urten egiten jatzu, igual frase bat bakarrik da, edo igual ja letra oso bat itxezu, edo nok daki, baina nik uste dut holan dala. Beste ezertara egin aurretik, Miriam Talavera lankideak badauka galderaren bat, publikoa, ikusleen artean, ba, norbait ausartu da, eta beste guztioi ere esan behar dizuegu ausartzeko, botatzeko galderak, hemen, gustora erantzungo dituztela eta gure gonbidatuek. Beraz, Miriam nahi duzunean, bota jaso duzun, galdera. Bueno, arratsalde on, lehenik eta behin. Eskerrik asko Nogen eta bai, honea etorri zareten guztioi. Bueno, bai, hasi zaizkigu animatzen, bai, zuzenean jarraitzen ari zareten guztiek. Bueno, lehenengoa, Iñaki eta Idumuren partez, bai, Nogen taldearentzat, bai, Eider eta Alex, galdetzen dute, duintasunez eutsi bertsioaren inguruan. Bai, zelan sortu zan bertsio hori edo, bertsio ideia hori, ze, bueno, komentatzen dute behintzat, Arrasate horrentzat, ereserkia dela abesti hori beraientzako, ez dakit. Zergatik? Guretzako ere nahiko Bai. ereserkia. Bueno, ez dakinantzat esplikatu pixka bat. Bai, Hori da, hori da. guztia hasi zan, 2019ko apirila inguruan, Hori da. tokatu zitzaigula Aierrara jotea kontzertua ematera, bestaldera, eta joan ginen goizetikan. Goizeko soinu proba, 8:30 han geren. Montajea da soinu proba goizeko 9:00, ez naiz goatzen noiz haste zen. Eta Deskontrolekoak, beraiek ja aztiagoa diala eta urte gehiago damazkitela hontan, antolatzailei eskatu zieten gelaren bat edo siesta botatzeko. Eta gu nobelagoak izanda, patatakin jan genuen. Eta eskaini ziguten beraiekin joateko, eta utzi ziguten beraien gelatako bat gu lasai siesta bota eta lasai egoteko. Eta hotel horretan bazegoen holako terraza txiki bat atzekaldean, eta han egon ginen, zerbeza batzuk hartzen, eta beraiek gitarra bat eraman zuten, eta hor aritu ginen danok, Denak. bai beraien abestiak eta gureak kantatzen. Eta pixkat hortik sortu zen harremana, gero guk biran ere tarteka jo izan dugu bertsioa, eta aurreko birako azkeneko kontzertua Victoria Eugenian eman genuena, gonbidatu egin genituen bertara etortzea, Hodei eta Magu, esango dut. Bi anaiak etorri zian gurekin, Eta hor egin genuen beraiekin. Eta kristona montau zen Victoria Eugenia guzti ez zutik jarri zuen, baina hola. Eta, hoi da, eta gero, hoi da, hor ikusten ari zineten irudi horiek die duela gutxi egin dugu streaming bat Gaztea bidez, eta esan ziguten norbait gonbidatu genezakeela, ba, bertsio bat iteko, eta okurritu zitzaigun, ba, beraiek biri esatea. Hodeiek ezin izan zuen etorri, baino, ba, guk bai, eta hortxe gu, osea, oso pozik. Esperientzia positibo bezala hortaz. Bai, oso, jo, <laughs> Bueno, igual bide batez aprobetxatzen dut, bai, komentatu diate, ez dator bat galderarekin, baino ea, Nogen izena nondik datorren. Ze, bueno, nik uste dut bate baino gehiago idatzi dut, eta kuriosidade handia daukie, bai, zergatik, deitzen den horrela, zuen talde hori. Ba. Asko galdetzen. Bai, askotan galdetzen dugu hau. A ber, kuestioa Markel Idigoras, gure ukelelista eta beste vokalista, Danimarkan zola sortu zan taldea, bueno, bea hasi zan hor bere abesti egiten, eta izena danesez da, Nogenek biluzik esan nahi du, baino o partida hori ez baduzu jartzen, ez da, beste esan nahi bat dauke, orduan oso importantea da o partida hori jartzea. Eta pixkat hortik dator, ba, Danimarkan sortu zalako, eta izen danesa daukelako, eta gero fijatzen bazate gure beste disko guztik baita izen danesa daukate. Guain azken atera behar duguna Under alt da, esan nahi duena danesez guztiaren azpian. Osea, que pixkat Danimarkakin lotura hori daukegu, nahiz eta nik uste Markel bakarrik egon dela han, baino <laughs> Hori galdetu behar nizuen. Egon zare sekula, ez, kontzerturik ez? Ni ez. Ez. Beste galderarik ez dakit dagoen, Mirian? Bueno, momentuz ez dago beste galderarik. Zuek, bere moduan, bueno, kolaborazio horrek, ez, beste, gainera ikusgarritasuna ematen dio taldeari, ez, beste batzuekin aritze horrek, ez, beti, bueno, froga modukoa da, baina oso aberasgarria, ez? Eta a priori horren, bueno, musika estilo edo Desberdinak, Bai. entzuten den musika hori Bai. hola nahastea, eta Aberasgarria. Zuek hau STR-ek edo, bueno, beste, zuen taldeetan aukerarik izan duzue horrelakorik Bai, hombre, egiteko, bai. Azkenengo Azkenengo abesti zen justo dupla gazitzen gu, eta dupla esetu gendu zen, nik lehenengo biderrez entzun nebazen irrati zen, nahi duena izango naiz kantiegaz, eta flipe egiten, esan edan, jo, eta hau euskeraz egiten eta justo gu bai bardin egiten, eta orduen, ba, ez dakit zelan hasi ginen naz gogoratzen zelan hasi ginen kontatuen duplagaz. Nik ez. Eurek eizkuen berba olatu berriarako. Ah, puede ser. Bai, baina, bueno, atera gendun eurekaz, egize da, atera gendun eurekaz kanta bat, badatorren, remix bat dana, euren, kanta baten remixa, olatu berria deitzen dana, eta hor bertan gauz, ba, olatu berria deitzen dugun, ba, hori, ba, Bai, musika Sakara, talde, bai. bai, Sakara, Kainakai, Kainakai, dupla eta dupla eta gu, ba, garenok apur bet, batu garela, holako musika urbanoa eitzen. Eta bai, osea, aukera, nahiko eduki dugu, bai. Osea, eurekaz, bai. Eta, bueno, atera eta ez dauzen datan be bai egongo direla baten baten beste batzuk oinoko ezin direnak esan. <laughs> Bai. Spoiler. Oinoko ezin direnak esan. direnak esan. Bueno, baina badator. Bai, Badator. bai. Hori da. Ba, ea noiz, daukagun aukera hori ezagutzeko. Musika urbanoa aipatu duzue, musika gaur egungo musika bueno, egin dugu ibilbide bat, ez, pixka bat tradiziotik hasi, bueno, belaunaldiz, belaunaldi, kantagintzaren inguruan, gure egunetara arte, ez? Eta etorkizuna, gaur egungo musika eta etorkizuna begira, aipatu duzu, trapa, rapa, Kainakai aipatu duzu baita ere, euskal reggaetoia egiten dauen, neska gasteiztarra, ez da? Bai. Bueno, musika urbanoa esaten gu, baina musika urbanoa zer dan be ez dakigu oso ondo. Orduen, da Igual definitu hasi, ez, hortik. Hor sartzen gara kriston tinglauen. Bai. Orduen, hobeto guretzat, nik gustatzen asko esatik popa dala. Popa da. Azken baten popa aldatzen doa urtez urte eta denboraz denbora, eta oin dekogune reggaetoie trapa eta hori dena popa da. Eta ba, bai, ba, beitu hor dau. Ba, bai, ba, Kainakai bai erlazio oso handixe Bai, daukagu. Iratxe ezagutzen dugu guk, Bai. egon gara beragaz baten baino gehiagotan, eta oso harreman estu daukagu beragaz. Eta nik uste bai badauela, hori lekutxue oin, holako musikientzako, justo dabilela egiten. Adintarte honentzat, bereziki, uste duzue? Esan duten moduen, adintarte honentzat errezagoa da, ze gauza asko, streaming bitartez egiten guzti holan, eta orduen mobilegaz oso, osea, eurek, holan, osea, holan jaio izen die, ezta? Osea, mobil eskuen beti, eta Hori da. Eta orduen eurentzat errezagoa da, entzuti holako musikia edo holako musikara heltzie. Baina, halan dabe, osea, ikusten duzu estadistikak, lehen komentetan moduen, Eta danatarik ikusten duzu, osea, gu bai dekoguz 24, 34 urteko franja bat bastante importantie, estadistika, behintzat estadistiketatik ikusi ahal dana. Baina aktiboak dienak gazteak die. Bale. Zuen kasuan lehen bea esan duzu, analitikak jarraitzen dituzuela, badakizuela gutxi gora behera zein dan zuen jarraitzailearen perfila. Gutxi bai, bueno, programak hoi esaten du, sinisten beharko da, edo ez, edo importantzi gehiago emango diozu ez, baina bai, hoi esaten da. Bai. Eta gazteak badaude. Gazteak badaude, baino Baino hori 20, 30, bai, bai, pikoa ikusten da beranduxeago ez dela. Aha. Proiektu berrien inguruan, Kainakai aipatu dugu, reggaetoia, trapa, bai. Popa aipatu dago Aritzek, baina bueno, ez dakit nik, dana, ez ote dan, be bai, pop zera asko, ez daukana, bueno, rocka, oso zabalak dira, ez? Arrazoirik ez zaio falta, 60an popa zana Beatles zan, gero Michael Jackson pasatu zan, gero Lady Gaga dago, eta bai, osea, hor eboluzio bat badago poparena. Orduan hortxe inguru. Bai, hor sartzen gara eztabaida nahiko Bai. bai. Denbora falta zaigu. Hori. Aipatu beste proiektu berri bat edo, Peiorena, aipatu behar noan, Zetak, be bai dala oso, ez, azkenengo urtean, ateratako, diskoa, eta badira beste 11, estilo, musika, euskaraz, aberastasun hori badaukau. Bai. Erabat, bai, nahi ilusioa eta dena egiten dit, holako gauza berriak, batez ere jendea ikustea, ausartzen dela. Hoi da. Orain arte bazeuden popa eta Euskal Herrian bai izan da pixkat, jo, erdi tabu bezala. Bai. Bai, eta aurre Euskal rock radikala eta gero datorren bai, popero deitzen zitzaizun, kasi Despektiboki bai, despektiboki bezala. Erabat ados. Orduan, bai, orain ikustea jorratzen ari diala beste kanpo hauek ere oso aberasgarria eta polita iruditzen zait. Bai. Ahaztu gabe, bueno, rocka eta neri asko asko gustatzen zaitela eta hortik natorrela. Baina horiek ahaztu gabe, osea, iruditzen zait denerako lekua dagoela eta gehiago esango nuke, guztia animatu behar dela, guztia bultzatu behar dela. Ba, nik gogoan dekot, behin egin gendun prentsaurreko bat, justo Duplagaz, Kainakaigaz, Ane Guriagaz eta La Chula Potra eta ez dakit nor gehiago egon zan. Eta galdera bat egin izen zan, baina holako musiki eta trapa eta reggaetoi eta holan euskaraz itxi ez da artifiziala, eta artifiziala eta zergatik izango da artifiziala. Sí. Eta beti, osea, ja hortutik dekot hori galderi denbora guztixen barruen, eta ez, artifiziala izango da, artifiziala itxen bazun. Hoi da. Horixe, horixe. Baina natural itxen baduzu, natural izango da. Digo yo, ez dakit. Gainera, ikusten da tendentzi natural bat, bai musikan gaztea entzuten baduzun, eta ikusten da tendentzi natural bat, gehiago elektronikarantza edo soinuek behintzat, eta asko gauza asko elektronikoarantza joaten, así que ikusten da trantsizio bastante naturala bai, badala. Bai, bai. Bai. Eta ez dekola inongo Ja. Bueno, ba, geratu barek aurrera egin behar dugu, baina Mirianek be badauka beste galderaren bat, ikus-entzuleek botatakoa, beraz aurrera Mirian, nahi duzunean. Bai, hemen txata dago, galdera asko dauzkagu hemen galdetzeko. Bueno, guain ikusi dut komentatzen ari zeatela, izen desberdinek ateratzen ari diela, ez? Eta galdetzen dute, a ber zeinekin gustatuko litzaizueken kolaborazioren bat egitea. Bai, adibidez, esaten dute batez ere, bai, euskal abeslari, euskal talde, bai, aipatu dituzuen horietatik, ba, aber dagon baten bat, gustoko dezuena eta gustatuko litzaizuekena, bai, kolaborazio hori itea. Jo, ba, bereziki baten bat esan behar, bai, baten bat esan behar baldin bada bereziki, pentsatzeko rato bat eskatuko. Bai. Bai, neupe bai. Ez da denbora larrei, hemen, telebistan badakizu eta zuzenekoetan ezin da isilune luzerik egon. Claro, ba, eske ez dakit, nik uste dut nahiko zabalik gauzela Bai. edozertarako, orduen, gusteu, pf, mundu guztia hasitxe gusteko jakun, hori holan da. Ja. Baina bai, hori da Bai. zabalik gauz, guk edozertarako, osea, nahiz eta, hein E T S gaz edo, eske, edo Noganegaz, egingo bagun, igual hemendik ateratzen Bai. bet, edo, quién sabe. Baina bai, nik zabalik gauzela, edozertara. Bai, bai, edozertara. Bueno, hortan be mugarik beraz ez duzue jartzen, ez? Igual, hemendik sortu behar da, ja, Hori da, gero ez da hurrengo gehiago. kolaborazioa, ez? Nik uste dut dela guk Izarorekin kantatu genuen, zeinekin gehien dugu? Gutxi batzuekin ditugu. Ez dakit baino Eskakitanekin baita. Bai, Aritu zara. La Modarekin aritu gea, Xabi Solanorekin Hoi da, baita. egin genuen, orduan, guztiarekin aurrera. La Modarekin ere, planteatzea. aritu zarete, eh? Bai, La Modarekin egin genuen abesti bat, bai. Aha. Bueno, beraiek parte hartu Bai. zuten gurekin. Gonbidatu genituen honea, gainera denak etorri zian, gero bazkaltzea joan ginen elkarrekin, da. Gainera asko ikasten da horretatik uste dut be bai, osea, bitxu eta gauza kuriosoak urtean dire be bai, adibidez, duplak egin duen Itziar Ituñogaz, eta bueno, osea, mezkla arraroak izan ahal direnak hasiera baten, gero ikusten zuze, ba, gauza politxek urtean direla hortik be bai. Bale, ez dakit Miriam beste galderarik badagoen. Bai, bueno, komentatzen duzu eduki duzuela aukera, ezta, lan egiteko beste talde batzuekin, eta hemendik galdetzen dute, bueno, nik pixkat uste dut orokorra dala galdera, eh? A ber zer sentitzen duzuen, eta akaso galdera hau pixkatxo bada hola, baina zer sentitzen duzuen abesterakoan eta eszenatoki gainera, salto egiten duzuenean. Claro, zuen taldearekin eta zer esanik ez, beste kolaborazioren batekin, beste talderen batekin egin behar baldin baduzue kontzertua edo, nola sentitu zeaten eszenatoki gainean eta zer sentitu duzuen? Kakaitzeko gogoa. Ba, hori beti, kontzertu baino lehenago beti kakaitzeko gogoa. Kakaitzeko gogoa. Hori holan da. Baina gero bertan ganien Subidoie. Subidoie, transforme, ni beti esan dut, ni transforme eitzen, eta Ikerrek eta ni beti esan dugu berdina, osea, transforme eitzen gara. Osea, sartzen gara hor eta ja enaz aritzen diola, ja beste zeu zer naz. Ez, ez. Eta ja osea, egoa da gauzak kentzen jatzune, eta ja hor zauz, eta eitxezu dakizune, eta ez dakit. Osea, Bai, igual transformatzen zea jaiste zean, eh, Claro, igual, puede ser. igual hor gorantz, Egize aritzen da. diola, benetan. Igual holan Al da, eh. revés da. Ez dakit, nik beti pentsa dizut al revés dala, igual demonio batek holan poseitze Ja. edo zeu zer, baina ez dakit. Bai, nik uste, oholtza gaina igotzen zeanen, bueno, ni hasieran kriston nerviosa egoten naiz, bueno, gu daukegu igual ritual bat de 15 minutos, igo aurretik, eta bai, osea, isiltasun hori eszenatokia atera aurretik, batez hola antzokitan eta hola, aurretik dagoen isiltasun hori esate dizuena, minutu bat, eta bazoaz, da dena garea, ai ama, ai ama, ya está. Baina gero Bai. atatzen zea, eta nik uste dala askatasun sensazio bat, ez dela, osea, ateratzen Bai, duzu dena, eta listo. Emango dituzu, eta kasu emango horretan- dituzu 80 kontzertu urte betean, da 80tan egongo zea lehenengo abestiaren aurretik Bai. nervioso, baina Hori da. behin sartze zeanean ja dana juten da, Ya eta hortxe zaude. Eta nik esango nuke gainera hobe nervioso egotea. Bai. Bai, punto bat, bai. tentsio punto hori. Importa zaizunaren seinale eta Bai. ilusio egite dizunaren seinale. Bai. Alerta Eta gero puntu egongo hori. Hori esaten dabe behintzat. Bai. Bai. Hori da, ez, alerta puntu hori eukitzea importantia da, bestela lo geratze kontzertuen ez da ideia ona. Ez, ez. Zu lo geratzen bazara bestean Horregatik. geratuko dira. Bai. Eta gero eszenatokiak eta eszenatokiak egongo dira, ez? Bai. Euskal eszenan Bai. egongo dira eszenatoki batzuk oso Bai, badauz imponenteak batzuk. imponenteak eta badau, ez? Ibilbide horretan zuentzat, holako eszenatoki Jo, ba, adibidez, nei okurritzen zaidena, lehenengo etortzen zaidena burura, pa. Abenduak zortzin jotzen dugu Euskalduna Jauregin Bilbon. Eta, ostras, nire ustez, hoi guretzako da, denontzako. Nire bizitzan egon ez dakit nolakoa dan. Nire naiz, baina iruditan eta hola ez duzu ikusi, esan ziguten eszenatokia kriston handia, osea, dala hiru eszenatoki bezala jarraien, osea, Victoria Eugeniakoa bi aldiz, holako zerbait, eta nahi horrek bai inponitzaitela zaitela pixka bat, a ber, are iritsi eta a ber ze feeling, baino, bai. Osea, gero dauzkazu baita kontzertu batzuk, ba, kuttunek bezala, ez, edo, bereziki gogoratzen dituzunak, faktore askongatik, baino Eider, baina holako kasu baten, adibidez, Euskalduna doienean nogen, egun bat lehenago jan zaudete, frogak egite dituzue, edo dena da zuentzat egun bateko kontua da, goizean iritsi, soinu frogak egin, argi frogak egin, gainerako guztia, eta ja kontzertura zoazte. Normalean egunean bertan. Egunean bertan. Bai, bai. Izaten da egun osoa zarela horta, eta Baldin eta ez bada leku bat oso berezia, ba, igual festivalen baten, edo holako zerbait antolatuago baten, ez zaudena zu bakarrik, igual bezperan joan behar duzu soinu froga egitea, gero bost talde jarraian daudelako, Hoi da. baina bestela egunean bertan. Eta Eiderrek esan duzunaren harira, jo, ni adibidez, inponituago sentitzen nintzen Victoria Eugenia baten, holako teatro txikiago baten, jo que sé, hondartzan jazaldian jo genuena baino. Bai, gaina hor irudik ikusten ari naiz. Horregatik, bai, gogoratu naiz. Igual bost aldiz jende gehiago zeon, baina beste sentsazioa daukazu, Bai. ez dakit, obserbatua izaten naizeana, denak Bai. isilita daude, denak gainea oso gainean daude, eta ez dakit. Bai, nik uste dut desberdina dela, batez ere nabaritzen dela toki bat, irekia danen edo antzoki itxi bat danen, ze claro, antzoki itxitan, ba, lehen esan deten isiltasun hori da batera aurretik, mundu guztia hola zai, bakoitza bere zean eseita, eta claro, zure helburua baldin bada, ba, jendea zutik jartzea edo ba, jendek ondo pasatzea eta bai, normalen eseita baldin bagare, gaina euskaldunoi, ba, pixka kosta egiten zaigu hola martxa hartzea. Bai. Eta adibidez, jazaldiko kontzertun, Ba, urduri geunden baita, baino ikusten duzu jendea daula, ikusten duzu jendea zutik daula, gogotsu daula, aurpegiak ikusten dizkiezu, eta ezberdina. Bai. Bueno, ea noiz bueltatzen diren horrelako irudiak berriro ere, bai. Mesedez. Bai. Mesedez. Bai, baietz. Zuentzat, zuen proiektuarentzat badago eszenatoki edo eszena konkretu bat, hola oso Ba, guk proiektu honegaz ez dugu hainbeste eszenatoki ikutu, bai batzuk importantie, baina nik, bueno, beste proiektu batzuk eduki dotezenakaz, bai gogoratzen dut bat inponidu doztena asko, izan zen, 40 minutu rock baten, gainera azkenetariko kontzertu bat zala, hainbeste jente ikustie eta hainbeste, osea, claro, inponidu egiten du bastante. Baina, bueno, ez dakit gu, zuk ez dakit ze pentsatzen duzun, Aritz. Nik uste dut hemen Euskal Herrixen dekogula kriston abanikoa onena. Osea, ahal dozu gaztetxe baten jo, edo ahal dozu hori Victoria Eugenia baten jo, edo Kafe Antzoki baten, edo Bilborrock baten. Eta nik uste dut danak dekela xarma punto bat, no? Osea, ez da bardine, jotie baten edo bestien, baina dena deke xarma punto bat. Eta hori zuk esaten zune, gero asko bai izen da gauza emozionala dekozune kontzertu horregaz edo. Hoi da. Osea, ez da hainbeste non joten zun, baizik eta ze sentimendu gaz urtetan zaren, edo zer eukizun hor, sabes? Bai, gaur egun ez da ikuslarentzat ez da joatea toki batera eta ikustea, da bizi dozun esperientzia, ez? Eta gauza bera eszenatokian dagoenari ere gertatu jako, ez? Ze askotan entzun da euskal zalea oso hotza dala. Badirala plaza batzuk oso gogorrak egiten direnak, ez? Hori ez dakit egia dan edo ez, baina bueno, hori zuek jakingo duzue, zuek baino hoba inor. A ber, eske ez dugu inor ofenditu nahi, ez da, baina Bota, bota. Osea, guri bai tokatu izan zaigu, publikongana iristea kostatzen zaizuna. Osea, igual ikusten duzuela bai buru emoitzen ari dala, baina, osea, badare plaza batzuk zailagoak dienak eta jendeei gehiago kostatzen zaiona pixkat iniziatiba hori hartzea, de, askatu behar naiz eta, osea, nahi duten egin behar dut lasai lasai. Bai, zortzigarren abestira arte, oraindik Hoi da, zortzigarren abestira kontzertua ez da bat, erabat hasi ez dela. Hoi da. Bai, denetik da, baino, osea, toki guztietan bezala pentsatzen. Euskal Herritik kanpo, Baita, berdine. Esperientzia antzekoa. Antzeko parecido. Hoi da. Bai, Japonen kenduta dana brutiseko daudela. Baina bestela antzeko. Bai. Bestela antzeko. Bai, baita, ba, oi, osea, lehen esaten genuna, ez? Bakoitzan sensazio pertsonal horiek, ez? Igual zu kontzertu batea jute zea, a ber qué hacen, edo jute zea kontzertu batea ikustean buah, osea, entregatu behar naiz a tope. Orduan, Bai. Depende. Bai, eta askotan, igual artistientzat dan bidie eta publikoentzat dan bidie ez dala bardina, ez da? Osea, igual zu geratzen zara kriston lur jota kontzertu eta esan zu, ba, mierda de concierto, baina gero publikoa esan dugu, ba, la hostia. Hoi da. Igual leku Askotan pasatzen da. gaitxik Askotan pasatzen da. Bai, pasatzen da. Orduan Edozein modutan be, zuen generoak, badirudi, bueno, dantzarako gehiago laguntzen duela, edo behintzat, edo, Hombre, ez? Bai, eta ikusten da be bai, eh? Nik gogoratzen dut zuen kontzertutan behintzat jentie mugidu egiten da. Bai, Bai, emoten holan da, holan da. sorokeria apur betan. Bai, penalti pare bat inguz, bai. Bai, holan Hori da, hori da. Bai, ez, baina holan da, osea, nahiko, ba, hori. Irudiak ikusten ari gara, eh? Kontzertu Bai, bateko, egiz, ez dakit ze kontzertuko Hori da, Bilborrocken da hori. Ez, hori da Bai, hori Bilborrock da. Bilborrock da. Bai. Ez, hori Gazteakoa da, no? No, hori Bilborrock da. No, ez dakit. Eta, hombre. Ba, bai, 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 emoten dugu, osea, jentientzako holako, pues, ez da ze bai izango da, baina bai, osea, holako ganberrismo puntua bai badeko gulez eta animo egiten gu jentie bai apur bet, itxen, ba, ez dakit. Baina bai dago jentiek que no, ez da ben askorik Ez duena mugitzen, bere metro karratutik. Bai, bai. Hori da, hori da. Quieto parado. Joder. Berak bai, hanka mugidu, bai, bai. Bai, bai, Hori itxen bada ja pozik. Bai, baina, bueno, gero badau jentie be bai, holan disfrutatzen dauena musikia, orduan ez dau txarto, ez? Bai. Zu azken finean, pues, hor zauz eta alimentatzen zara publikoan energia horregaz, nahiz eta, bueno, jentie geldi egon edo Kasu hortan aintzat hartu behar hor dagoela, ez? Hori da, Hori da. hori da. Hori egotea. Zergaitxik dago hor. Hori da. Bueno, beste galderaren bat ere badauka Mirianek. Mirian, nahi duzunean. Bai, hor ikusten zaizue, bideon eszenatoki gainen zaudetela eta ja, ba, kuriosidadez galdetu dute, ez? A ber, kontzerturen baten, bueno, bizi izan dezuen bizipenen bat, bizipen kuriosoren bat azpimarratuko zenuketen. Buah. A ber, Eta uste dut galdera ona dala, eh? Bai, bai. Oso ona. Bueno, ni gogoratzen naiz. Eiderri behin ahaztu zitzaion, nun geunden. Eider? Behin baino gehiotan, ez du nahi esan behar justo baino baita, izan daike. Bai, joe, nun izan zan? Elorrion. Ah, zuk esan duzu bestea, bez, eske behin baino gehiagotan. Elorrion ahaztu zitzaiten nun geunden, eta nahi gabe esan nun, Elgoibar, hola, así, por echar algo, eta esan nun, ai ama, ez hanoi. Hori, Eta gero beste baten, Beste baten kanta erdian buelta eman zuen. kanta erdin eman nun buelta eta gure bateria Jokini esan nion, nola da herri, osea, ez zait etortzen herri honen izena. Mesedez, eta ze? Ni, osea, Jokin esaidazu herrie. Eta ez dakit azkenen esan nun, ez, bez, ez, ez dakit ez da nun zan. Nik esan behar nun bizipena, eszenatokia pertsona bat igo zanen behin. Ah, Baina, joder, en plan gaizki. bi aldiz, Gaizki. ba, bi aldiz igo zan. Bi aldiz igo zan. Bai, hor Frantzian... Frantzia Eta alde... Bai, eh? Bai, bai. Bai, Ba, Zalea dira de montarla un poco. bai, Bai, de eh? liarla un Pixka poco. bai, pixka bai. Eta, ba, Baina de tipoa repente... zan Antolatzaileetako bat, osea. Antolatzaileetako bat zan. Bai, ni non abesten, eta de repente ikusten dut pertsona bat hemen, eta ni, ze? Eta ez dakit uste dut Olatzek esan ziola, fuera! Ez dakit. Joan zan Olatz hartu zon, eta hala, fuera. Baina, osea, momentu hortan ni gelditu nintzen como, eh? Eta, bai, oi, etorri zait, ez dakit zer. Nik uste kontzertu bat deko eta zuk bai ikusiko zu kontzertu hori fijo buruan ontxe bertan, Santurtziko kontzertua Bai. egin gendune. Bai, bo, hori Taberna baten egin gendun, gure bateri joleen Landerren tabernan egin gendun, eta hori izen zen niretzat nik eduki duten kontzerturik raroena. Bai, guaiena. raroena. Eta holan da, ze izen zan, taberna bete egin zan, hasi eran umiek egon ziren aurrien, eta guk, pues, ez gendun eduki, plus 18 zan. Orduen, hori bakarrik esaten zan. Baina bai, orduen, hasi eran ba, umiek, aita eta ama, claro, ba, guazen egon da Iker, Oihan eta ni, ba, Claro. ba, claro, ba, ume asko hor, eta jo, ba, apuroagaz esaten, jo, ia ba, umiek aber, aldien, altzeu, ze guk, pues, gure bartulak eta danak eraman zen, Bai. Super Soakers konpatxaran, eta movida guztize. Claro, eta orduen, ba, izen zan, ba, mesedez, zuen, osea, gurasoen, ardurapean, baina bai, eta hori da nik daukadan kontzerturik, lan, impactantena, igual. Bai, bai. Bueno, ba, Xabi, ez dakit nik, beste galderarik dagoen, badirudi ezetz, eta nik uste honekin, amaierara iristen ari garela dagoeneko, bueno, ordu beteko saioa egiteko asmoa geneukan, eta, ordu betera iristen ari gara. Bukatzeko hori bai, zuzen zuzenean, ikusi behar zaituztegu, Xabi eta Aritz. Nahi baduzue, bueno, agurtuko gara, zeo zer geratu bajatzue esateko esan orain, ez dela isildu, eta kantatzera joan zaitezte, ez hori Gustora oso. Nik uste gustora geratu garela. Gustora geratu gara, Bai. bai, nahikoa esan duzu. Bai. Hasieran zalantzan, zengozien, ez, zer, Bai. esan, baina, bueno, Bai. ondo joan da. Ondo, ondo. Oso ondo, oso ondo, eta oso gustora. Gustora, gustora. Bai, bai. Ba, eskerrik asko, Xabier, eskerrik asko, Zuri. Aritz. Zeueri. Gu solasalditxo bat apurtxo bat luzatuko, zuek prestatzen zarien bitartean, Oso ondo. Ondo. eta gerora, ba, zuzenean ikusiko eta entzungo zaituztegu. Bale, ba. Eskerrik asko, Mila esker. Mila esker. Ba. Agur. Suerte. Eskerrik asko. Bueno, publiko barek gauz, eta bestela publikoak, txalotuko duen, txalotuko zituen Xabi eta Aritz. Bukatzeko, Nogen, bueno, berriro ere bueltatuko gara zeuen, disko berrira eta aurkezpenera, lehen esan dugu kontzertuak, promozio momentua daukatze orain, Eider. Ah. Nola erakutsi behar? Nola azaltzen duzue, hortxe daukatzu kamera, hor argia. Bai, Hortxe da, hortxe erakutsi, nahi baduzu. Hori erakutsi. Gainera, esan behar dugu, gure ukelele jotzaile Markelek eramaten duela beti diseinuarena, así que hemendikan besarkada handi bat Markeli eta bere lanari. Bai, Nik bai. uste dut lan fina egin duela. Lan fina, Bai, hori da. oso ondo dago. Bai, fina da. Bai. Eta hoi, ba, hauxe ateratzen da azaroko 25, asteazken hontan, baina bueno, osea, bihar aste artea ja, ez da? Bai. Ja. Ba, bihar gaueko 12tan ja, entzungai egongo da, plataforma digital guztitan, eta diskoa aukiko duzue gure webgunen, eta bestela baita, ba, Donostin egongo gea 3 egunez, ostirala, larunbata eta igandea, diskok saltzen, merch berri daukeu, gero ez dakit hemen esan daike, baina garagardo batzuk atera ditugu baita, Bai, Nogen lasai. garagardo, gurasoentzako. Bai, esan daiteke. Eta bueno, ba hoixe, ba espero dugu biran ikustea. Bai, hori da, oraindik aterako ditugu datak. Datak ez ditugu atera, datorren astean anuntziatuko dugu Undera Alteko lehenengo bira hau. Eta hori, etorri agurtzea, etorri dantzatzea, alda Herri dexentetan ibiliko gea, osea que Bai, bai. Babestu kultura, seguru dala, babestu bertako langileak, gure teknikoei ere hemendik besarkada bat, urte gogorra izan dutela. Eta aber pixkanaka bueltatzen gara normalidadera. Bueno, hor dago eskaera eta erabat bat nator zurekin, babestu behar dugu kultura, kultura segurua da. Eta ez bakarrik zuek oholtza gainean ikusten zaituztegu, baina atzean jende asko dago, teknikari asko, laguntzaile asko, eta horiek guztiek ere bizi behar dute. Bizi behar Hoi da. Hori da. Bueno, ba, orain bai, orain, ez dakit Mirianek galdera bat duen, ja amaitzear, azkenengo galdera. Bai, bueno, nik uste dut, orain galdetzen ari dia, ja kuriosidadez, ez da, ja, Ah, bale. zuen hemen zaudetela eta oso pozik dago jendea bai zuek hemen ikusteaz. Galdetzen dute ea nola hasi zineten musika munduan, ez? Nola elkar ezagutu zineten eta pixka bat, ba, bueno, ba, hasiera hori, ez da, nola eman zen. Bale. Azkenean euskal talde bat, berria, gazteak, eta guzti hori orduan, ba, badute kuriosidadia. Bale. Dale. Hasiko naiz, venga, ba. Ba, jo, ez dakit, nik musikarekin betidanik eduki dut lotura, hasi nintzen gitarra ikasten duela pilo bat, eta gero Marken laguna naiz betidanik, orduan Markel eta biok, bueno, kuadrillakoak gara, urte asko eta asko egin ditugu elkarrekin ikasten, eta hor garai bat iritsi zan Markel jun zana esan bezala, Dinamarkara Erasmus bat egitera, ni hemen gelditu nintzen, eta handik bueltatu zan abesti batzuekin, ez dakit, bizpairu zian. Eta jakinda, pues, nik ere gitarra jotzen nuela eta musika asko gustatzen zitzaidala, pues, gerturatu zitzaidan, esan zidan, bida, hau daukat, nola ingo, osea, eta hor hasi ginen, pues, elkarrekin abesti horiek jotzen, eta aurkitu genuen Ane Negeruela da lazkaotar neska bat, pues, gure lehenengo bi diskoak bera grabatu ditunak, eta 2018 urtera arte gurekin egon zana. Eta berarekin aritu ginen jotzen, bueno, hiru, bueno, trio formatoan, hasiera batean, gero sartu ziran Olatz, baxuan eta Jokin baterian, eta 2018an, eman zan momentua, pues, Anek ikasketak eta musika, bueno, balantzan jarri zituen, eta berak betidanik nahi izan du medikua izan, eta bueno, lortu du, así que hemendik besarkada bat eta gure zorionak. Eta orduan berak, gainera polita da, ze zirkuloa itxi zan, eta berak aurkeztu zigun Eider. Orduan, Hoi da. Anek utzi zuen taldea por todo lo alto, eta ekarri zuen. Eta ni sartu nintzen. Hori da. Bai, eta nik uste que el resto es historia, ez? Esatean bezala, nei deitu zidaten, bueno, Anek idatzi ziten, esanez, ba, oi, talde baten zebilela eta uzteko intentzioa zeukela, eta bueno, ni txikitatik ibili naiz baita musika mundun, Lazkaoko musika eskolan, eta ba, hor beti lagun arteko gauzak egiten, eta Anek proposatu ziten egun baten lokalea jotea eta beraiekin entsaiatzea, eta orduan ezagutu nituen hau denak. Badago hor anekdota bat superpolita, <sighs> eh? Eider taldean sartu, baino bi urte lehenago koinziditu genuen kontzertu baten. Handik jakin gabe historiak nora eramango Ezer jakin gabe. Eta koinziditu genuen Egia, txampiñoien. Bai, bai. Unibertsoak, unibertsoak. Bai. Osea, beraiek, osea, ba hoi, ginen zuek, gu eta beste talde bat. Eta, Bai. baina, osea, ezer jakin gabe, eta gero bi urte berandugo, de repente, ahí ba. Bai. Ostras, osea, que Gauza nola dian, así que umeak denekin ondo eraman bazpare, Hoi da, bazpare oso importantea. Eta hoi, eta ba, musika gustatzen baldin bazaizue, ba, tope, lan egin, juntau lagunekin, ahal duzuen modua, lokaletan, sortu zuen abesti, egin zuen musika, jo bertsioak nahi duzuena, baino, in. Bai, animatu. Hoi da. Bueno, Eider eta Alex, eskerrik asko zuei be. Zuei. Plazerra izan da, zuek hemen egotea. Zorte on, zeuen disko berriarekin, zorte on datozen egunetan, asteazkenetik aurrera, ba, Donostian egingo duzuen zuzeneko hortan eta bueno, ba, diskoen salmentan, eta espero dugu, lehen esan duguna, lehen bai lehen zuek ere eszenatokian ikustea. Hori da. Hoi da. Hori da. Mila esker. Mila esker zuei. Eta zuzen zuzenean joango gara S T R-ren, kantua entzutera, eta ondoren ja, agurtu egingo gara. I'm addicted to this shit, ayy. Calling, calling lagun minak, I was burning with my kids, ayy. Beti irribarre ez da triste, baina ikusi ez duzuna, hain itxusia bakarrik nahi du irten. Nahi baduzue bozkora jo itzali, bihotzaren barrutik gabiz kantari. Nahi baduzue bozgora jo itzali, bihotzaren barrutik gabiz kantari. Geldirik nire zuloan, zeren zai, heldu idazu gerritik gaur ez naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, zeren, zeren zai, ez naiz dantzatzeko gai, berriro zai. Geldirik nire zuloan, zeren zai, heldu idazu gerritik gaur ez naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, zeren, zeren zai, heldu idazu gerritik gaur ez naiz dantzatzeko gai. Zeren, zeren zai, eske egizazu soka non nahi, kiribildu lepoan, goodbye. Ez naiz gehiago sufritzeko gai. Zenbat min, zenbat jai, astebururo alkoholez blai, begi lausoak beti super jai, hilda gaztaroko mutil alaia. Geldirik nire zuloan, zeren zai, heldu idazu gerritik gaur ez naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, zeren, zeren zai, ez naiz dantzatzeko gai. Geldirik nire zuloan, zeren zai, heldu idazu gerritik gaur ez naiz dantzatzeko gai. Zeren zai, zeren, zeren zai, heldu idazu gerritik gaur ez naiz dantzatzeko gai. Heldu idazu gerritik gaur ez naiz dantzatzeko gai. Up to the sky, I'm on my right, feeling high, lose the tension, feel alright. Bueno, ba, hor zein dituzten STR, zuzen zuzenean, eta beraiekin iritsi gara amaierara, eskerrak emateko unea orain, eskerrik asko Mondragon Unibertsitateko UESIko fakultateko IKOko ikasleei, hemen aritu direnak, errealizazioan, baita hemen kameralari lanetan ere, eta zuzeneko hau posible egin duten guzti guztiei, eta baita ere eskerrik asko Mirian, Aitor eta Arizmendi ikastolako taldeko guztiei, batu eta proi metodologia abian jarri duzuelako eta holako proiektuekin, metodologia hori gazteengana iristen, edo iritsiaraziko dugulako. Eta ni neu, eskerrik asko hor izan zarien guzti guztioi, eta hurrengora arte, ea hurrengoa noiz den eta zein gairekin gatozen. Agur.